Ni Miren Lourdes naz, bertoko alkatea, eta zuekin, gurekin daude bai, Iñaki Gurrutsua, kultura zinegotzi. Guretzat, herriarentzat, herri osoarentzat, ohore handia da Euskararen jatorriaren 5. biltzarra egiteko gure herria aukeratu izana. Euskal toponimia duzu hizpide oraingo honetan, gure hizkuntzaren sorrera, jatorria eta berben esanahia aztertuz, gure izana hobeto ulertzeko ikerketa, azterketa eta reflexio ugari mahai gaineratuko duzue gaurko egun honetan. Arratsaldean hizlari duzuen Josu Naberan, bera ez dut ikusten hemendik, ez dut uste heldu danik oraindik, ez? Gure herriarentzat da, ordezkari aparta. Bere lanak euskalgintzari eta euskararen izanari emaniko fruituak harrotasunez betetzen gaitu Gautegi Sartegako herritar guztioi. Horren adibide duzue, eserita zaudeten, areto hau, bere egunean 2008an, inauguratu genuen eraikin hau, eta herriak berari eginiko omenaldi xumea egin zan, eta areto honeri emon jako bere izena, Josu Naberan, aretoa. Beste barik, lana irrikaz egongo zarie eta kontu asko izango duzu elkarrekin aztertzeko, beraz agurtzen gara, eta egun emankorra eta solasaldi interesgarria izan daizuela deseatzen jatzuela. Eta beste baten be, hemen dekozue kultur etxe hau eta behar, oso zertarako behar duzuenean, gu prest gauz, eskaintzeko. Hala. Nahiz eta gero dokumentuetan 19. mendean hala India azaltzen da, ez dut ulertzen. Alandia mendikateak muga egiten zuen, eta hortxe 41 herrixkak euskararen, presentzia dute Burgosen, jakiteko zuek nun gabiltzan, Belorado aldean, Pradoluengo aldean, Alandia mendikatearen, azpian, dago horren euskararen hedapena. Harrigarria da, Pradoluengo horietan 40% euskal toponimoa dira. Hola dudatzen ez direnak, eh? Eta gero, hor emango horretaz jakun ahal zaizue pixka bat, gero, eta, claro, Errioxa, Logroño aldeko Errioxa, da jakina danez Arotik hasita Uri delakoarekin, zuen euskalkian Uri noski hiriaren baliokidea, ez da, pobladoa adierazteko, Zaharruri, Ollauri, Otxanduri, Zufiri, Zuguri, barkatu, esanez, 12 bat, badituzute hor, toponimo nagusi, nolabait herriari lotuak. Non eta hor azaltzen dan garbiro euskararen hedapena berantza joan zela, baina interesantea da zein euskaldun motak hedatu zuen euskara berantz. Izango litzake gauza harrigarria kontrako zuen hedatuta. Araba dugu territorio lurralderik erdaldun duena dakizuten bezala, nagusiki, nik gogoratzen naiz hor enkuesta bat egin zela, hola seiehunetakoa, 1973an, non eta euskaldun zaharrak gelditzen ziran. Euskaldun zaharrak, Aramaion eta Legutio aldean. 1800 euskaldun bakar. Gasteizkoa kontatu barik, zeren eta Gasteizko zegoen gehientsuenak gipuzkoak ziren, Mondrago aldetikan hara industria egitera etorriak. Komeni zaigu esatea, pesimismoan ez erortzeko, gaur egun euskaldunak, problema da beste bat, edo nun Bilbon eta Donostian ere bai, erabilpenarena, baina hasi gaitezen jakitetik euskara. Orduan, gure gaztetxoak egin duten, hedapena euskararen ikaskuntzaren inguruaz, azkeneko datuak ematen dizkizuet, ia inguru 70.000 dira euskaldun Araban. Lehenengo aldiz hainbeste. Osea, mila zazpietikan, hortxe 35 urte buruan lortu dugu hori berria. Gero hurrengo pausoa da erabilpenarena eta jarraitzen. Baina, hori adierazteko eta zenbat jendek euskararen auzia ondo onartzen ez dutenak, ez eta zergatik ere guri inposatu behar diguzute. Araban ez da inoiz euskaraz hitz egin. Hortarako joan behar gara noski toponimoa, ez da? Egia da, nik uste ez, Araba osoan ez dago konstatatuta euskara hitz egin ote den. Bueno, izan zitiken oso urrun urrun joan da, ba, beroiak zeuden momentura, Jesucristo aurretik eta bar. Horren ezagupen aukiko duzute Euskal Herri tribala, bereizten zala, gero etorriko naiz pixka bat, eske denbora oso gutxi daukat, esateko, baina jakinen gainean egongo zarete. Eta gero interesante da, euskalkiak, dialektoak gainera dira muga haietaz, hau da, Gipuzkoan adibidez hiru errealitate dialektal ditugu. Goi Nafarrera hitz egiten dutena Irun euskaldunak direnak, bueno, Irunen 15.000 euskaldun daude, eh? Baina 45.000 holan diren, bakarrik ez duten. Baina badira 15.000 asko da. Errenterian beste gauza bera gertatzen da. Bueno, Errenteri, Oiartzun, Lezo, bost bat herritxo dira, eta Hondarribia noski, Gipuzkoan hitz egiten dute dialektoa goi nafarrera. No, noski hurbila da, gurekiko ez dugu problemarik, baina han dago, bera parte egiten zuen. Pasaiako muga arte. Pasaiako bokaletik hasita D bai arte dakizuen bezala, ba hor, sostek, ematen da guk hitz egiten dugun gipuzkera, bere bost variante, kostaldekoa, azpitialdekoa, eta hor ez du arazorik izan nahi gure. Hori da territorio barduliarrena. Ez du ematen antza oso euskalduna danik, zelta edo zeltoide ote dian izenei izaten dute. Eske hor daude bi opinio kontu dira gero ditugunak, eh? Beno, eta gero dakazute muga zuen euskalkiena, ez dakit Bizkaitara baldin bazeate behintzat, ba, Deba ibaiak egiten du bere ibilbide guztia, goitik hasita, ba, azkeneko arte, Mendaro arte, Mendaro gipuzkera funtsean egiten du, bueno, guk ere, eta Deba bera, baina beste herri guztiak, handiak dire gainea, Arrasate eta Eibar, Elgoibar horiek, Bizkaira, Gipuzkoako territorioa egiten du. Bueno, muga da, bueno, karistiarrena. Osea, que barduliarra, karistiarrek ere, zentzua ematen du, ez dala oso, zera, hiri horretakoa. Eta nor arte, ba, gutxi gora behera, Flavióbriga, Bilbo zan orduan, Bilbo noski euskal toponimoa dugu, hau, horrek, bokala adierazten du nonbaitean, hau, bokalea zea batena, ibai batena, horre arte dakazute eta hortik ezkerrerantz ziran autrigoiak, batzuen iritzi, ja, lehenengo menderako ja erdeldunduta zeuden, erdeldunduta esan dute, territorio de habla no vasca, no castellana, porque no existe el castellano, pero, autrigoiak esaten dizute. Eta horiek jaisten ziran goitik behera beheraino, eta hor da, enkartazioetan, zenbat eta Santander helutz, oso makaltzen da, eta ahultzen da, eta toponimia txikia dago, gutxi dago. Eta horien, islada, nolabaitean, nola esaten da, esango nuke Arabako lurraldean, Trebiñu aldean ematen zaizue muga, eh? Trebiñu dator latineko tres fines, tres finium. Gaztelania zaharrean Trebiñu eman dizue. Hau da, guk, daukagun kontzeptu bat euskaraz, toponimian askotakoa, hiru mugarri, hiru mugarriak, tres fines, mugarria zauden tokia, edo hiru mugarrietak izan nahiko luke Trebiñu izan. Non eta eskuinetik da, jaisten dira ekialdeko euskaldunak, euskaldunizatuak, tribu horiek, baldin eta ez badugu hartzen bere betiko euskaltasuna tribu horiena. Claro, hemen ez ditut sartzen baskoiak, eh? Hori duterik ez dago, horiek izan direla muina eta erdigunea Euskal Herriarena, baskoiak. Basko edo basko, Oska iparraldean, era nomen populania ere bazegoen herri bat, Oska zana, gero Hueska eman duna, baina Hueska oso handi guzti hortan, dakizute euskal toponimia, egiteko asmoa baduka, baina oso, oso jarraikikoa gainera. Bastante da jarraiki, eh? Ba, bat da Arana arte, Valle Aran da, noski dakizute itzulpena, bai, Arana, eh? Eta gero euskerak ere, hemen aipatu duzute, ba, Maskarai jaunak hitz egin du horretaz, ba, iparraldean daukagun, itzali izan, akitanikoa, euskeraren, familiko zala, ba, hori dudatzerik ez da. Hori zala. Eta hortik datozten aurreko egin dituzten teorietaz ni ez naiz sartzen, ni hurbilagotik joango naiz, ez, zeate, azterketa egingo dut, eta ez, esan nahi dizuet ez eskandalizatu, zeren eta euskera, noski, ez da indoeuropearra, zaharragoa da, edo dudarik ez dauki, baina bere hiztegia, barkatu, 70% ongi pasata,. Latinoa da. Baina mirari bat egin du euskerak, bere konstante fonetikoa jartzen <laughs> lortu duelako. Ez ez duda esatea dela, adibidez esateko espejo, speculum, azento espe dauka, atze tonika erortzen bada, espelun gelditzen zaizue, ba guk ispilua erraten dugu, esaten dugu. Eta iparraldeko euskaldunak de miraculum, lehenengo esan nahi de miraculum es el aparato para ver, mirar, miraila, gaskoieraz eta katalanez, eske katalanak gaskoia ondo zuten antzeko, oso antzeko egiten zuten, miraila, iparraldeko euskaldun batzuk miraila esaten dute, el aparato para mirar, miraculum etcétera. Bueno, hor, hiru ordu honetan esan dezaket, baina claro, hori nola bideratuko naiz toponimia ikustea, hori kontutan eduki behar genuke. Bueno, Murkozko horretan esan nahi dizuet, kuriosoa da, ni harrituta gelditu nintzen, orduako ja lanak egin zituen Juan Bautista Merino delakoak, eta publikatu zuen, eh? Baina esan behar dizuet adibidez, Pradulleko beak topatu zituela 22 euskal toponimo, eta nik idazkien bitartez 85 batez zizkidan. Variantea guztiekin. Gero dakezute hemen Ojakastroko terrenoa, eta esango dizuet, ez, oi, Ojakastrokoaren ez dizkizuet eman, baino A eredua bakarrik Artamendia, Artikolatza, dauzkazute kasi 30, eta hola da, pilo hori. Bueno, orduan, esango dizuek, Arabako arazoa dala, bueno, buelta eman dugula, o hasi gera ematen, osea, que ia 2000 ez ziren euskaldunak orain dela 50 urte, eta orain euskera dakiten erabiltzen duela problema Bilbon da eta Donostian ere bai. Baina hasi gaitezen ez besterik, 70.000 inguru azkeneko estadistika ez. Hori behintzat jakin behar dugu. Orduan, toponimia horrek isladatzen du nolabait, nun gabiltzan. Araba zenbat eta mendialderago joan, atzo bertan hitzaldia Urkabustaizen eman nuen. Urkabustaizen, euskera hala ere fresko xamar ikusten da, disturbazio handirik gabe, kontaketa fonetikorik gabe, eta baina hurbilago eman nuen ere Kuartangon, bueno, nola han gaztelania sartzen dan gaztillakoa Burgos horretatik honantz, disturbazio asko dago. Adibidez, bidaburua, burua da kabezo guretzako, esateko lepoa edo muina mendi batera, ez da, zentzu honetan. Gelditzen da bidaburua. Gaztelanien eraginez, latina dakizuten dakizute, u delakoak euskera kontserbatu egin du latineko hitzetan, baina gaztelania zer egin du, ireki egin du gora. Bidaburu, bidaporo azaltzen da. Eta gero azentua gaztelaniak ez du aguantatzen hiru silaba daudenian, azentua bidaburu, orduan bidabro gelditu da azkenean. Hau da, bokala ere erori egin zaio. Euskal, bueno, bidabro. Jakintzen. Orduan, fenomeno horiek oso interesante dira hor euskera eta erderaren muga. Muga horietatik urrun gaude, toponimia Laudiokoak oso 73an euskalduna ematen du, Ubarrundiak ere bai, Arratzuak, Agurainaldeak esanik ere ez, Hasparrenak ere bai. Hor, Hasparrenaren kasuan denbora ez agian edukiko da, ekialdeko euskera. Hau da, gehien batean Arabako euskera da, euskera mendebalekoa esaten, ez da? Edo nahi baduzue sartaldekoa, porque mendebala dator del mendabal, ezkerraldetik jotzen duena. Bueno, jarri dezagun, sartaldekoa dala, ez sortaldekoa. Espezifikazio hori toponimian hala ere, ez dator bat beti, Zergatik, barri bai nagusi da, gero oholde batek edo olatu bezala berri formula Hasparrenakoa zana zaharra, kontrastaldean ere bai goian, Nafarroa ondoan daudelako, gero uholde batek 18. mendetik hona normalean berri guzti horiek, barri bihurtu dira, pues, El Fresno Lizarra, Leizarra, zuen Leixarra bihurtu da, eta gero gaztelaniaren eraginez, badakizute, eta orduan joango naiz horrea, zenbait gauz erakusteko hor, gaztelania oso disturbatzailea da. Ba, esan nahi dizuet. Bueno, Hemen, hemen, Ah, hemen da. Jo, hemen ere, hau ere. Bai, hori dago, egokiarako. Jartzen du. Gero hemen daukazu behar. Bai. Ongi da. Bueno, esan nahi dizuet, gaztelania, zare, txistukeria zegoenen, gaztelania, ja berantzak, partido, ba, jota eman du, jota eman du arabearen eraginez. Hauek ikusteko. Bai. Bueno, hori da. Bueno, orduan dakazute adibidez, haitz hartzen badigu berba, haitza, eta zuen euskalkian, noski da, monotongatu egiten du, monotongatu bai, eta gainera bustidura sortzen zaio, ez da? Bueno, hori Araban asko dakazute hatxa. Entre rocas, zea, adibidez, toponimoa, ematen du, Atxarte, baina hor gaztelaniaren ondoan dagon eraginez, ukituaz, Valdegobian, baina Valdegobian euskal toponimia oso gutxi dauka esan behar dizuet, eh? Lehen Burgoskoa izan zalako, eh? Eta hor Valpuestan dazkazute dokumentu batzuk ere bai, non azaltzen dan euskararen ondoan, hor ere bai, euskararen, gaztelaniaren jatorri posiblea dela. Hau da, gaztelania hizkuntza romanikoa dezute, romanikoa, dudarik ez dago. Bai, baina hemen esan behar da, bueno, linguista hola, serioenak esaten dute, bueno, bueno. Erromania nagusian eta penintsulan ere bai, hemen jendeak pentsatzen du, ba, castellanoz eta euskeraz ere bai, vokalismoa gurea oso sotila da, ezta? Soila bost vokaletakoa, A, E, I, O, U, eta gaztelanian ere bai, bai, baina aizu, ba, katalanez dira 7 bokal, gutxienez, eta frantsesa dakizutenez, ba, dira 9, zergatik, hiru klase e dauzkagu, irikia, normala eta itxia dauzkagu. Oso komplikatzen da. Orduan euskaldunak gu joate ginenean ni Parisen ikasketak egin nituen, eta espainola berdin da, eh? Il parle como un vache español esaten de, está hablando como una vaca española, todo igual, todo igual, igual. Bueno, ba, hori izan nahi zuek, gaztelania dalako, fonetikoki bakarrik, ez da eskandalizatu, fonetikoki, euskeraren alaba, gaztelania, fonetikoki, hizkuntza bezala noski ez, latinoa da. Baina euskerak eman dizkio zenbait ñabardura serioak, bokalismoarena adibidez, besten artean, edo adibidez, zenbait grafema F danean, euskerak alde egiten du edozein lekutara, hau gogorregia bi ezpainkaria labial, egiten zaio eta badakizute bezala eman dezake B, eman dezake P, eman dezake H batzutan, edo eman dezake 0, edozein lekutan, eh? Jarri dezagun, ba, ez dakit. Fagun, bagoa da zaharrena euskeraz, bagoa. Eta gero, esaten da por restablecimiento kultista, berrezarpen kultistagatiken F ere bai, hau Nafarroan ematen da fagoa, fagoiaga, gurean da pagoa, zuenean arkaikoena, eta Araban azaltzen da, bodega betak hasieran, ez da? Adibidez, kurutzen, gurutze, hoi lege sakratua dira. Baina horien bitartez gurutze euskalduna bakarrik esaten du, ez guk ez dugu esaten, kruza, la cruz. Eta esaten, ah, bai, jatorria da kontu bat, eta bestia da ze nola euskerak lortu duen bataiatzea bere hizkuntza, nahiz eta hor ikaragarriko digestioa egin dauan, proportzio handi batean, bai, ezkero ez eskandalizatu behar, guk, adibidez, mahaia gainean, taula gainean dauzkagun, edo mahaia gainean dauzkagun, hartzen badituzute instrumentuak edo dauzkagunak, el plato. La cuchara erderaz, esan badizut apropos. O adibidez, el cuchillo. Ba, hitz guzti horiek, gu nola gure herria da, eta honek ez dauka ezer ikusi beharrik, agian zuetakoek gero konektatzen baduzute hor Europako nagusia, mendebaldean behintzat Euskal Herritik gorantz joan zara Europa guztia, horren kontra ez daukat ezer esan beharrikan, eh? Ni ari naiz ja euskera historikoan, geroztikoagoan, sorturikoan, eta nolabait hori gure toponimian azaltzen denekoan, adibidez, ba, toponimian. ¿Cómo decir la I en vasco? Pues decir, bueno, mira, de latín, fagus, claro, fagus, eman du, aia, Eta Gaskoinez eman du Fayette. Donostian dakazute gaskoinismo bat, Frantziatik etorria Aiete, Fayette. En lugar de Aiex, claro, Aiete hori esan nahi du, Monpas, por supuesto, no es vasco, sino paso de monte, Urgull, esan nahi du gauza bat zentzu exozentrikoan hartuta, metaforikoan esan duke, altura esan nahi du, burbuil eta bar. Hola, proportzio hori dekazute kostaldean ez da asko ere, eh? 7%, Cazenave, Etxeberri. Hor, Irundik hasita hor bukatzen da Donostia aldea. Baina Donostian holako dituzue. Bueno, orduan, hemen da, ba, F baldin bada, esan dizuet, fagus, fago eman dezake, eta hemen eman dezake fago, eta hemen ematen du, ba, nire euskalkien normalean egiten dena. Euskara batu ez dakit zer gelditu da. Uste dut azkenean Migueltzak agintzen du leku guztietan, pagoa uste gelditu dela, baina nere duda daukat, eh? Euskara batuan esaten dizuet. Bale. Bueno, orduan, territorioa oso euskalduna da. Gero, gertatu zaigu, ezta? Territorio hori, zenbat eta bera jetxi, hor daukagu halako horma tabik handi bat egiten duena, deitzen dana Kantauriko mendikatea, los Montes de Cantabria. Eta nik esango nuke, ba, mesedegarria izan dala, zeatik, Montes de Cantabriatik gorantza dauden ere guztiak, eta Treviño sartzen zaizu hor barruan, Treviñoko kontria, politikoki Burgoskoa dalako, ba, 13. mendetik, baina ez du esan nahi, euskal territorioa da. Hor dakazute, han toponimia, garbiro, 70% ingurua, Treviño. Denetan ez da, 45 herrixka dira, herrixka, zeren eta denen artean dauzkate 1600 bizilagun, ba, esan behar dizuet, gutxienez 32 herritan euskal toponimia da majoritarioa. Eta beste aldea lautada hasten danean, lautada, zuek lau esaten dezute, por supuesto, de latín planum, guk zelaitsua euskeratik, planum, ba, horrek eman du euskeraz eman behar duena, PL dagoenean, soidu egiten da, eta laun zelaitsua, ez da, llanoa. PL dagoenean euskera, plantare, landare, eta planum, ba, laun ematen dizue. Latinismoa dalako, kasu honetan, guk zelaitsu esaten duguna. Bueno, ba, han ere herri horiek ez dute euskal toponimorik. Orduan, esan nahi dut, divergentea dala Arabako, zea toponimia, eh? Nun ematen da, ez dana euskal toponimia? Ba, Erribera goikoa eta bekoan Salinas de Neña, Gatzaga euskeraz, hortan euskal toponimo oso gutxi dago. Valdegovian egin bost herrixka badute, baina beste 17 ez dute euskal toponimorik eske Burgosko ere izan zan. Eta Valpuesta hor daukazute. Eta hor azaldu dira, horri napar batek hor jardun du, eta bar, dokumentuak, non eta, euskeraren hizpide batzuek ere bai. Hau da, baina sekula antzekoen, eh? Hau da, Beko San Millanderako goia, ezta? Kukullagako Don Emiliagan dagon, lehenengo glosa horiek euskeraz, gaztelanienen onduan, fraidearek nonbait naparra izan zitekeen esaten dutenez, behintzat euskalduna. Bazpare latinez egiten ari da, eta jartzen du ondoan euskerazkoa, eta erderazko lehenengo glosa horiek, gaztelania pixka apurka-apurka latina desegiten doan arabera, baina hasten da desegiten oso azkar, eh? Suposatzen dut gaur arratsaldean gure Martin, Elizburuk, etorriko da, eta han esan du, bai, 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 ez, 9. mendea, bai, baina ez, latina hasten da oso azkar, tunikas esatez, tonikas. Eta dominus orden nominatiboan, akusatiboa dana, dominos, hau da, bokala irikitzen. Oso goiz hasten da. Orduan, hor azaldu zaizkigun ostraka horiek. 3. mendeko, 4. mendekoan, ba, fonetikoki, aizu, arazorik ez dago ulertzeko. Ba, alde hortatik esaten dizut, ez dago arazorik. Nik hasieran kontrako nintzen, baina orain ikusten dut, ez, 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 eta aholkatzen dizuet, gure beste iglesia zen kasi 300 mordo hori irakurtzeko, hori ni bi aldiz irakurri dut, eta tipo honek asko daki. Zer? Ah, ja, barkatu. Bueno, nik esaten ari atzaizu zerbait, baina jakin zazute. Hori esan nahi dizuet. Bueno, zenbat eta menderago, proportzio euskerarena Araban izugarri aberatsa da, eh? Bueno. Treviño esan dizuet, tres fines delakoak ematen duela aspaldiko hiru tribu horiek. Bueno, hiru tribu horietaz hau ahaztu zait lehen esatea. Gogoratzeko, baina ez da segurua ere, eh? Aleman batzuek, Esaten dute, bueno, hitza hor dakazute, eh? Tribus vascongadas, vascongado y concepto de vascón. Vascón, nafarrari lotua. Vascongado, hizkuntza, gaztelania hizkuntza arkaikoan esan nahi du, que no es vascón, sino ha sido vasconicatus, ha sido vasconizado. Eta gaztelania zaharrean ematen du vascongado. Es decir, tribus celtas o celtoides que ni siquiera eran vascos de tribu. Gero, naparrak oholde batez eskuinerat, ezkerrerat, mendebaldera etorri zirenean, haiek egin zituztela. Beste teoria batzuk esaten dute, ez, lehenagotik horiek euskaldunak zirela, jakiteko esaten dizuet, eh? Baina hor bi opinio dazkazute, eh? Nik uste biak direla serioak, bueno, honek esaten zuen gaina nahiko berandu euskaldunduak. Ba, ez dakit, Jesucristoren lehenengo menderako behintzat, territorio hori euskal territorioa zan, zearena, esan dut, karistiarrena, zuen euskalki hitz egiten duzutena funtsian da. Hau da, Deba ibaitik harantz Bizkaia hitz egiten da Gipuzkoan ere bai, mugak hor zituzten, baina, a ber, la palabra vascongado, ¿qué puede significar? Gero galdetu dezakezute, zergatik hor dago, nik ere hor airean uzten dut, baina, kuestioa da, hauek euskaldunduak izan direla, y el, bueno, naparrari esatea, aizu, zuek muina eta euskal herriara zu zarete. Askori, jakin zezu. Bueno, geografia euskarena ikaragarri aberatsa da eta abar. Nik vokalismoa eta konsonantismoa ez luzatzearren, aztertuko dizkizuet, eh? Zuen euskalkien, nola funtsean Arabako euskalkia izan zen mendebalekoa, zuek egiten dezute adibidez, sudurkariaren aurrean, ba, eta bestetan ere bai, egiten dezute ezpainkatu, labializatu, u ematen dezute. Guk esaten duguna intxaur, untxaur, ba, Hasparrenan eta leku guztietan untxaurreta azaltzen da, bosten artean. Berri edo barri, ba, berri ere azaltzen zaigu Hasparren aldean, Nafarrotik sartuteko euskeran. Baina gero horrengo aldean 18tik honea barrik agindu duan bere. Bular kasuan eta buler, Hasparrenan buler, Nafarrotik sartutakoa da. Ibar, Bega, Iber, ere bai, bokala itxi egin dela kasua izango genuke hori, ba, hor dakazute. Gero uaren, nola esaten du, irekiera. Hori da, ñabardura bat berankortasuna adierazten duela, eh? Ba, dituzute, hemen, Vitoria ondoxean, ere bai, lugorri badago, baina logorri ere badago. Bokala, u hori iristeko aitzakia edo ematen diokalako. Lehen buruak boroa eman digun bezala, eta azkenean, bidea buru, bidaboro, burugo, bidabro, hori ja izugarrizko nolabaitekoa da, kuartango aldean, ba hemen dakazute askotan logorria, esan dugu, buru boroa, landeburu, landaboro, y luego landabro. Bueno, hor dira ondoan ja gaztelania. Bere baitatik sorturiko gaztelania horri gainez, segurezki, euskeraren bost vokalismo hori sotila, euskera bakarrik daukalako, eta beste hizkuntza romanikoak, Espainian gallegoak eta portugesak sudurkatuak ditu. Baina zuek badakizute Bizkaira ere bazuela, 16 arte, arrazoan. Eta iparraldean oraindik jarraitzen du Gaskoiniaren eraginez, ba noski zean batez ere zubereraz, eh? U, ze hori, sudurkatuan nazalizatuan. Gero beste fenomenoa da gaztelaniak ikutu dena eta azaltzen dena hemen. Adibidez, osin. Nere euskalkian osina esan nahi du zuen asuna, belar hori. Baina osinburu, denetatik dakazute, claro. Euskera jatorrezkoa da, putzua esateko da osin. Baina zonalde batzutan da ojin, el ojin, el pozo. Y en lugar de pozos, Nafarroan ondo, euskera freskoa dagoelako, Iruña ondoan dago, Osinaga bat, oso ezaguna dugu, hantxe bertan, Iruña ondoan. Baina hemen, dakazute Aiara aldean, Ojiniga. Osea que el osin ha dado ojin, eta gero, claro, ojiniga. Eh? Eta hatxarekin berdin gertatu zaizue, nork esango luke hau, ez da? Hori izango duzuen. Nik uste nuen ez zala euskalduna edo holako bat. Adibidez, ajarte. Bueno, ajarte bai. Bueno, ez. Edo aja. Aja ere, abizena, ez dute. Ba da, zuen, monotongazioa haitza monotongatuta eta guztita gero, palatalizatuta hatxa eman duena, gaztelaniaren eraginez esek nola eman duen jota, Ba, disturbazioa da, gaztelaniak euskeran historikoki geroago eginiko, eta aja dakazute. Va a decir, el papelito vasco, por supuesto, aja arte, entre rocas, izango litzateke. Eta holako fenomenoak, zuen territorian ez da hainbeste, baina zuen territorian ere badakazute. Lexarra, Lejarra, Lejarreta, que sería lugar de Fresnedo. Lejarreta. Bueno, atzizki badakazute hor, ez eskandalizatu. Atzizki hori nere ustetan toponimikoa dalako, da, latina dakizutenek, etun, eta ematen du pluralean. Bueno, ba, euskeraz, lugar de muchos fresnos, Lizar eta. Baina euskerak mantentzen du plano zaharra, arkaikoa, latinetik hartuta. Eta de fraxinus fraxineta, que es lugar de fresnos, pues en castellano, ¿qué ha dado? Eda, arboleda, eda. Eta euskerak mantentzen du, oso importante da, euskerak bodegapetako horiek latinik harturi bezala, arkaismoz, mantentzen ditu. Gaztelaniak egiten du, ba, horietan, bodega. B eta D eta G ozendute ematen ditu. Hori rasgo normala da, jakiteko hau. Katenan, euskeraz katea. Claro, zuen dialektuan ere bai, interpretatzen dugulako artikulua dela kate bat esaten dugu. Nik euskera batuan, esaten dute ez, badira euskaldunak katea bat esaten dutela. Arrazoia da, ba latineztik datorrelako. Katenan, eta claro, euskera normalean sudurkeri bokal hartu gero hori egiten zaio, ezta? Lazkano, Lazkao, eta zuen antroponimia ere bai, eh? Lamindano, Lamindao, enerorita. Baina hau berea da, ez da euskal artikulua, horregatik katea esan beharko dugu. Bueno, bestiak dituzute hola, bueno, gero lehenengo, bokalak erortzia, bueno, arinatzen ez Bizkaian, eh? Hor, eta gero Burgosen, pues ahí de todo. Iturrigorri, bada Turrigorri. Ez hori bakarrik, okerrago handikan, Torrogorri, ere bai. Ez da torre bat dagoen tokia, eh? Torrogorri da, iturri bat dagoen Torrogorri. Hor dakizute gaur egun, erakutsiko dizuet denbora hiru ez dugu izango. Pradu Leongo, Burgosen daude, eta nik hidronimo horiek ikustera joan baserritar batekin. Sí, ya nos parecían que eran nombres raros estos. Ya nos parecían. Prado Luengo, Burgos. Badaude bi hidronimo politak, eh? Dituzutenak, La Turroza y La Turbero. Es decir, lehenengo bokala gaztelanian gabiltza ja, eh? Euskera ja galduta erdi aro bukaeran ja, galduta erabat. Baina hara joan ziren euskaldunak arabartarrek segurezki. Hango, zuen dialektokoa da azaltzen delako beti, azaltzen da barri, ez berri, atxa azaltzen da. Bagadoi, barkatu, bagadui, zuen atzizkia da dui, gurea da di, eta iparraldean normalean da doi, ez da, ugaltasunezko hori, normalean azaltzen da. Bueno, ba, han dakazute, esango dugu, ba, disturbazio hori ere badagoela. Txagorritxu, Londres, claro, ulertzen ez duen entzek, le da lo mismo, bokal bat, erori egiten dira lehenengo bokalak, orduan iturri, torrigorri, txagorritxu, oso ezaguna, txaguen, Torgoien, Turgoien, Iturgoien, gero Turgoien, eta gaztelaniaren erakinez, U esan dugu bokala. Euskarak mantentzen du latinismoetan, gaztelaniak ez. Jokun, por ejemplo, jokua, gaztelaniaz, juego. Ikusten duzute berantoa da. Baina euskarak hala ere ondo esaten du. Latinez etortzen bada jocus delakotikan, bi, ere, hemen euskara mantentzen du. Beste kasu bat esango dizuet horietako. Ñabardura fonetikoak importanteak dira. Ñabardura horiek esaten dute inolako lotsarik gabe, lehenengo ezagutu behar du hitz horiek. Denak ez, denak ez. Nik kalkulo bat esaten dizuet, Gure euskera gaur hitz egiten beti, eta asko da, 30 bat gure erroko izango da. Beno, nabil bokabularioa, zehatz ere euskeraren gramatika, morfologia, hile bat ezberdina da. Eta baita ere konstrukzioa. Guk esaten dugun hormako irudia, erderaz esango banduke, pared de, esto, figura la. Erabat, antzeko aurrekoa da, hori esaten ari gara, hau esateko, hori esan nahi dizuet. Beste kontua da, eta gaina azidentala da, zeak esatia, nola esaten da. Hitzak esatia. Lehenik gogoratu naiz, gogoratu dizuen nola esaten dan, eta ahaztu zait esatea. Platela, pues plato, euskeraz ez da platoa, noski, platera. Gero, azpila badagoa, eh? Pero es el plato de los animales de Aitz, bila, redondo, txerria jaten zutenan gure herrian nintzen, azpila erabiltzen. Abrevadero hoitako bat zan, hori eusketik dator. Baina platela viene de platela. L doble dagoenean, euskeraz R ematen du. Baina euskera bakar euskaldunak esan behar du platera, eta euskeraz esaten du. Oain platoa esaten hasten baldin bazera, oain enteratu zelako hori latinez badoa, ez du balio, ez. Horiek barkatu, bataiatu ditu euskerak honea ekartzerakoan. Korpus, gorputz. Librun no aguanta el euskera la berre, eta orduan, ba, BR taldea gogorregia da, librun, eta egiten du anakrizia, hemen U bat sartzen dio, gozatzeko. Baina, claro, liburu, ezin daukatu librunetik datorrik, eh? Ezin daukatu. Bueno, hor esaten dizuten, ez dira gauza astrandoak bakarrik, eh? Baina barkatu, 70 inguru izan daiteke. Latinik gaina zarretik hartutakoak asko. Gaztelaniak ez ditu zarretik hartzen, gero sortua dalako. Bueno, hori da. Baina esango da, bai, orduan 30 inguru euskeraretik, bai, eta asko da, eh? Ingelesak esaten dute 9% bakarrik duela beria. Eta beste guztiek disturbatuta fonetikoki eta abar, handik eta hemendik hartu duela. Zuetako norbaitek harrituko litzake trexa esaten dute, para decir tes. Y luego escriben tesaure, claro, viene de latín thesaurus, vaya gracia. Gero fonetikak aldatu egiten ditu. Orduan, nik ezartzen dietan nolabaiteko proportzioa hitzetan, eh? Zergatik, gramatika garbiro esan dizuet, dala ez latinoa, ez da ere indoeuropea, dakizuten ez dela aurreagokoa, hori da oso interesantea. Hemen uharte bakuk eukitzea. Eta gero teoria badaude, oain irakurtzen ari naiz, Banamen, el alemanez, eta bueno, gauza interesanteak baditu. Non eta jartzen duen ildoa hemendik hasi zala, hedatzen, hor gorantza, beherantza, bueno, eskuinera, ezkerrera, nagusietakoa oan dala 10.000 urte, no, gauza nola izango ote ziren, eh? Ondo, bueno, vokalismoan aldiz hori esango nizueke. Bueno, gero doi esan dizue bagadoi, zuen kasuan bagadoi da, eta Araban, barkatu, Burgosen hori azaltzen zaizu. Zenbat ordu? Zenbat? Bukatzen, 5 minutu. Bukatzean, eh? Orduan, barkatu, konsonantismo ez dizut esan, baina kontuz, eh? 12 tomo dira nahi eman dizkidatenak, 12 tomotan, euskal toponimiezko jatorria, erderazkoak ez ditu sartu, eh? Baina proportzio bat jakiteko gutxi gora behera Araba euskalduna da, zeren eta euskal erdal toponimoak 7.000, 8.000 izan daitezke, eta euskalduna 36.000 inguru. Asko disturbatuta daude, eh? Hori bai, bidaburua, se ha convertido en bidago. Nik, erreka batan Gasteiz ondoan esaten, ¿cómo puede decir esto? Ricalior, Ricalior, ¿de dónde vendrá Ricalior? Pues viene de la palabra erreka, leo. Eh? Baina eurak ez dute holan esaten, Ricalior esaten dute. Bueno, hau liorra, Nafarroakoan liorra, lehorra, Rio Seco esateko da. Pues orain dago idatzita Ricalior. Bai, bai. Eta inork ez daki, hau nondik datorren, ba, dator errekatik. Bueno, la palabra leka, reka, viene por supuesto de latín, eh? Recare, que da en castellano regata, euskerak erre hasten dan euskalduna bakarra, elebakarra zanean, monolingüe zanean, ez zula jasaten errekin hastegoz bat, orduan gozatzeko edo sartzen zuen e bat, iparraldekoak a bat, repudiare, arrabuja en catalán, euskeraz arbuiatu, Gaskoinetik sartutakoak, eh? Hori jakin zazute Gaskoinetik ikaragarri sartu dela iparraldeko euskara. Gero, kontrako legez ere, euskara batu sartu zaizkigu. Arrebuja esan nahi du, badakizute, rechazar, baina euskaraz baztertu edo ukatu, ba, hurbila hori biek euskaldunak dira noski, ibili beharko genituzke. Bueno, orduan, esan diezu bukatzeko, pasatuko natzaizu Burgosez zerbait esan. Hor dakazute, Burgos hortan, oain esango dizkizutena Oja Castrokoa, duzute mapan daudela. Oja Castron daude, ba, pila bat euskaldun, eh? Errioxa dugu. Oja Castroan. Alarzia, Alarzuia, Arangurna, Aritza, Aritxa, Arigutia, zuek esaten dezutela menor, esateko txiki. Gutxia, gutia. Horiek denak dira, aia dana, arteko zila, zila, ziloa, zuloa, euskaldunak dira, duderik ez dago, horiek denak. Pen adibidez daukazute bidigutia, camino menor, barrun barro, barru izan daike errepikatuta, Belazarra, Belazarra, Bulanbarrena, barrena, azpikaldekoa, noski, Beigutia, euskalduna dira. Sagastia, bueno, hau nola badakigun, Errioxan eta susmatzen dugu bai, Aroaldean uli guztiek hor dauzkazute, antroponimi nagusia, ezta? Otxanduri, Ollauri, Gipuzuri, que fue poblado por los guipuzcoanos, Gipuzuri. Gero zuen euskalkian dakizun bezala uri horrek bustita, palatanizatuta uli eman dizu, ezta? Ulibarrena, Bizkaian ere bai, zerbait, baina batez ere Araban, uli, poblado. Gure euskalkietan hiri dana, poblado, ez handiena egiten ez, jo? Ez da herrixka bat esateko. Bueno, orduan, hemen jarri dizuet bat, herri bat oso berezia dana, zeakoa, Oja Castrokoa, Oja Castro, nere susmoa daukat hoja hori ez ote datorren de hotza, eta nola zetak eta esek gaztelaniak jota eman dun, aitzarte, ajarte eman duen bezala, hotzandik ez etorrikoa. Duda daukat eta nere susmoa. Ez dut ikusi etimologiarik inoiz, Oja delakoa, el río de Oja oso importantea da, ematen duena. Oso importantea da. Hemen orduan daukazute gehienak, hemen daude mapakoak, disturbatuta askotan uste dute ere bai. Eta gero hartu zazute mapa Fresnedakoa adibidez. Fresnedakoa, ja Burgoskoak eman dizkizue, Burgoskoa. 33enean, orria. Ez dakit zuek lehenengo orria zer daukazuten, bai horixe da. Hartu adibidez Fresneda. Hori bai, esan behar dizuet toponimia, Burgoskoa, gezurra ematen du Erderaz zitatuta daude. Baina Fresnedako toponimoak proportzioa 90ean euskaldunak dira. Pradolongokoak euskaldunak dira. A ber, Fresneda eta Burgosen gabiltza, eh? Bueno, gutxi gora behera toponimoa azaltzen da, Alandia, el Sierra de Demanda, Belorado, Briviesca arteko gune horretan. Eta bukatzen du euskal toponimoa badakizute nun, hiriburu, Burgosko hiriburutik 14 bat kilometrora. Besterik ez, eh? Ese de Atapuerca a mí me suena que viene del vasco de atea. Y a ver si resulta sido puerta, ez dut ezer esan nahi, bigarrena, askotan gertatzen da bezala, valle de Ara, pues es valle, y en vasco es Ara, eta toponimia hor ere euskalduna daukazute, dakizute bezala, Arango iberatek gutxienez. Bueno, Fresnedan daukazute Bagadia, que es Aial, Izola, Collado, Alkorta, bueno, euskera erdia, beste latinoa, harritikan, han, eman du euskal fonetikan, eta kohorten, korta, cortijo, en andaluz, que significa cuadra, zuen esan nahian bezala ere bai. Eta gero kohorte ere bai, corte del rey. Bastola, Bakeria, Galtzera, Larrea, dudarik ez dago euskalduna dira, Remendia, Mendia, noski, Santarena, Ubarra, Ubias, Zantzarrias, Zurumea, Zurutea, eta bar. Hori Fresneda, egon nintzen, orain dela 15 urte edo, gero publikatu nituen hor, Euskaltzaindiko batean, erderaz publikatuta daude, hauek, en euskera la toponimia de Burgos, nuevos testimonios. Zergatikan, hor, bukatu behar dut, ezta? Horri buruz, ia idatzita dauka, el vascuence en la Rioja y en Burgos. Baina, axale-axalean, ordu ni joan nintzen, bi uda pasatu nituen Burgosko uda zeatan ikusten, eta nik atera zitzaizkidan 1800 bat euskal toponimo, seguro direnak, Arabako probintzia, barkatu, Burgosko probintzia. Hori jakin egin behar dugu. Eurak ere susmoa bazuten, si nos suenan a raros estos, sí. Baina oso berandu arte hartu gabe zeuden han. Egon zen ingeniero bat han zuloak egiten alemana zana, eta be harrituta eta galdetzen hasi gemen zan. Eta ez dakit ze izena zuen, mina batzuekin 19. mende bukaerakoan, eta orduan atentzioa eman zien batzuei, que estos nombres parecen vascos, no os habéis enterado, ¿qué pasa aquí? No os habéis enterado. Beak esaten zuten, sí, suenan arraros. Ba, Pradolongon adibidez. Ibili nintzan, Fresnedan ere bai, pasa zaitez a Santa Cruz del Valle, bueno, lehenengo daukazute 74ean Pradulengo. Bakarrik bukatzera noa, eh? Arana, Arroyo un tal Arroyo. Bakardia, Bigurria, Bizabala, Zabala noski, Bizkarraga, Bizkar Loma de Monte. Marmatuia, duia atzizkiarekin. Ordokia, ordokia jartzen du, claro, el que castellano bodega petaca entre vocales tiene que dar, ez ordokia. Basargune, gunea badakizu zer dan, Zanpeaz, Zurrarea. Santa Cruz del Valle, beste bat, egon izan ere. Errukare, Basardia, Bizkarruka, Bizkar, Regutia, Reguti significa río menor. La mitad es románico y la otra mitad euskera, Gutia, río menor, arroyo. Orkilanda, Zaburuga, Zagaña, beno, beherago, Zabaluka, Zesta Luzea, euskera. Zerrula, B, bekua, Zortza, zorrotza izan daiteke, posibleki, zorro, hori da horrela. Gero jarraitzen duzute hurrengo orrian horrek, eh? Ah, Soto del Valle da, bai, Arandona, Gizamotila, eta bai, bueno, hau denborarik ez dugu esateko, eh? Serio dala esatea. Bueno, bi aldian daude. Han zeuden beroiak edo, beste tribu bat, erdi euskalduna, Jesucristo aurretik han hura euskaldundu da zegoela, euskara. Beste opinion itxeronak eta dakartena, da ez, egon zala repoblazio bat, Arabako euskaldunak, jaitsi egin zirela area, lur haiek, nola esaten da, gelditu ziranean, bueno, bizirik gabe, eremu, palabra desde luego viene del yerbos, viene del latín, eh? No, euskaraz eremu. Bizi, eta orduan, ez zekiten euskara klasea jaitsi zutela. Nortzuk? Arabatarrak, hori interesantea ja, arabatarrak. Bai Errioxa Logroñokora, eta gero, Alandia mendiketenen bestaldera ere. Bueno, hori teoria hori da, eta bestean esaten ez, betidanik euskara tribu ere bazekien, eta haren testiguntzan daude. Bueno, galderak esan du gure andereñoak, andereak, gero egingo dugula, gero beste ordu batea eta barkatu besterik ez. Bueno, Años estudiando la lengua ibérica, cree haber llegado a unas conclusiones bien fundamentadas, rigurosas, coherentes, fértiles, y esto tiene un grave peligro, es que cuando se lanza a hablar de estos temas, la vehemencia, el amor, le hace aparecer como petulante, como jactancioso. Si en algún momento tienen ustedes esa impresión, les pido perdón por anticipado. Además, los iberos, nuestros antepasados, eran una gente que odiaban la jactancia y la petulancia, y amaban extraordinariamente, las consideraban como virtudes excelsas, la humildad y la prudencia en el hablar, hasta el punto que lo pedían continuamente en sus oraciones a la diosa madre. Ama. Hablar de interpretación de la lengua ibérica supone al menos rozar una serie de temas de una gran importancia cultural y no solo cultural. Por ejemplo, relación de la lengua ibérica con el vasco antiguo, manifestaciones de la lengua ibérica en el castellano y en otras lenguas romances igualmente españolas, ignorancia y desprecio de la Real Academia Española de la lengua castellana hacia la lengua ibérica y de los cientos de etimologías erróneas de su diccionario. De un ejemplo para que no les parezca exagerado. 500 años antes de Cristo, los antepasados ibéricos escribían ya la palabra ortum. Les recuerdo a ustedes que los romanos llegaron en el 218 antes de Cristo. Es decir, 3 siglos antes, los iberos escribían ortum. 300 años después llegaron los romanos con su ortus. Y nuestros eruditos siguen considerando que ortum es un préstamo del latín. Apaga y vámonos. La calamitosa situación de la lingüística española, en especial en lo que respecta a la etimología, la toponimia y la epigrafía. Frente a la soberbia, la inmoralidad, la injusticia, la violencia y la rapiña de Roma, la más antigua y maravillosa civilización que ha conocido el mundo occidental, la ibérica. El choque de civilizaciones profundo, largo y violento Dio carta de naturaleza al fascismo y la esclavitud. Al menos me lo conocerán ustedes que los romanos, sus legiones eran las que llevaban sus estandartes fascies en la cabeza. El auténtico legado de Roma, que también en Hispania dio carta de naturaleza al fascismo y la esclavitud. Sobre todas estas cuestiones tenemos que pasar necesariamente como sobre ascuas, excepto en una. Razón. Interpretar la lengua ibérica es un tema tan amplio que no daría solamente para un ciclo de conferencias, sino para un curso académico completo. Yo mismo tengo pendiente de publicación, pero ya he escrito un trabajo que lleva por título Nosotros los iberos, interpretación de la lengua ibérica, que abarca más de 600 folios, y en el cual analizo 123 textos epigráficos, los más notorios de los que se han hallado en la península, que por el momento son unos 2000. Y en estos 123, 1, 2, 3, hay una incipiente progresión aritmética que sugiere un cuarto término, el 4, podrían ser 1234. Bien, empecemos con el análisis. La lengua ibérica se entiende perfectamente. Sí, yo ya sé. Sorpresa, escepticismo, irritación, como decía un miembro de la Real Academia de la Lengua Vasca, en carta personal, hay muchas personas que con un texto ibérico en una mano y un diccionario del euskera en otra, llegan a soluciones como, por ejemplo, el río de las cavidades del llano de la montaña de las yeguas. Estas cosas las hemos visto escritas. Por supuesto que yo no vengo con este acervo aquí. Si ustedes me prestan atención, van a oír una explicación absolutamente nueva. Y creo que totalmente fiable. Para lo cual, tenemos que cambiar el método. No vamos a empezar por el diccionario del euskera, sino al revés. Tenemos que analizar en profundidad la lengua ibérica. Veremos la naturaleza aglutinante de la lengua ibérica y en qué consiste la aglutinación. Veremos el fenómeno que rige su estructura, que es la enorme fuerza de compresión interna. Enorme fuerza de compresión interna. Hasta el punto de que un párrafo, un topónimo, un retazo de la conversación en lengua ibérica es, entiéndanme el símil, como un fruto deshidratado, arrugado, mínimo, que conserva todos los elementos esenciales, hasta el punto que si después le echamos agua, lo rehidratamos, volverá a adquirir la forma primitiva. Por eso, después de predicar la naturaleza aglutinante de la lengua ibérica, de la enorme fuerza de compresión interna, no nos queda más que un método totalmente nuevo, si quieren ustedes, invención mía, es el método reconstructivo. De esta manera, cualquiera de ustedes que se dedique a ello podrá, con trabajo, lógicamente, y con esfuerzo más que nada inicial, llegar a reconstruir las formas completas que integraban una composición. Ese trabajo requiere muchísimo sentido común, que desgraciadamente falta en muchas ocasiones, como verán ustedes en algún ejemplo que les voy a poner aquí. No hay una piedra roseta, es decir, no vamos a encontrar un texto escrito en lengua ibérica y otro texto escrito en castellano. No existe esa piedra roseta. Pero sí que es posible interpretar la lengua ibérica atendiendo a las explicaciones que siguen a continuación. Además, la interpretación de la lengua ibérica, aparte de consistir en un hecho cultural de enorme importancia en sí mismo, nos va a situar en un plano privilegiado para entender muchas otras cuestiones, las que anunciaba al principio. La relación de la lengua ibérica con el vasco antiguo, los errores etimológicos del diccionario, el proceso de formación de las dos Españas, porque se reirán ustedes y maldecirán para siempre a figuras que ahora les suenan como grandes autores, tipo Estrabón o Tito Livio, etcétera, etcétera, que manipularon la historia de una forma espantosa. Sectarios para justificar los terribles crímenes de Roma, masacraron al pueblo ibérico colgándole una etiqueta de pueblo salvaje, incivilizado, ladrón, hasta sucio. Falsedad, falsedad, falsedad. Bien, empecemos. La lengua ibérica es una lengua aglutinante. Podemos estar de acuerdo con eso siempre y cuando que reconozcamos que en el año 218, cuando llegaron los romanos, sorprendieron la lengua ibérica en un proceso ya de camino hacia la flexión, como se demuestra por la existencia en los textos epigráficos de muchos pronombres personales con su flexión correspondiente. Por ejemplo, la fórmula más general de advocación a la diosa madre, es decir, en los escritos de peticiones que le presentaban a la diosa madre aparece siempre en primer término ire. Ire unsitira. A ti el vaso de nuestras súplicas. Veremos formas como nere, cere, etcétera, etcétera. Luego ya había una flexión incipiente. En segundo lugar, algunos verbos, como lizan, tenían también ya formas personales como la, gara, etcétera. Es decir, lengua aglutinante sí, pero sorprendida en el camino hacia la flexión. Y con la llegada de Roma se acabó el camino y la lengua. Ahora bien, podemos compartir esta idea, pero ¿en qué consiste la aglutinación? Es que la gente dice, es lengua aglutinante y punto. No, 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 hay que profundizar. Hay que profundizar mucho más. ¿Qué es la aglutinación? Diremos que es la unión o sutura reglada de las formas que componen, que integran una composición, párrafo o retazo de la conversación, buscando siempre el acortamiento con disminución silábica y sin otro límite que la inteligibilidad del texto. Es decir, juntamos 2, 3, 4 formas, las comprimimos, buscando siempre el acortamiento con disminución silábica, pero cuidando de no suprimir ningún elemento esencial que haga imposible que el texto se entienda. He dicho reglada. Efectivamente, la aglutinación tiene 3 reglas fundamentales. En realidad son 2, pero empecemos con la. La primera y fundamental es la elipsis al final del primer texto. Cuando se unen dos formas, y por formas hablo de sustantivos, pronombres, adjetivos, verbos, adverbios, preposiciones, conjunciones, sustantivo con sufijo, etcétera, etcétera. Cuando se unen dos formas, la regla general es la elipsis al final del primer término. Ciertamente que hay casos en que la elipsis perjudicaría que el texto pudiera entenderse. Y entonces viene la segunda regla, la yuxtaposición necesaria. Se juntan las dos formas sin modificación ninguna, se unen sin modificación. Y por último, y en tercer lugar, ahora lo pondré en la pizarra para que quede más claro, vienen acomodaciones especiales en las que generalmente entran haplologías. Esto es muy importante. Sí. Esto es... Dana. Bueno, ya. Decía que la aglutinación tiene tres formas fundamentales, tiene tres reglas fundamentales. La primera, la elipsis al final del primer término. Tomemos, por ejemplo, un texto epigráfico. Todos los ejemplos que voy a ponerles son sacados de soportes, sean vasos, sean platos, sean bloques de piedra, sean estelas funerarias, sean téseras o colgantes, es decir, de soportes localizados en museos y estudiados en textos que se pueden consultar. Por ejemplo, nosotros tomamos Gako, Ubi, Inca. Esto, en ibérico, es excesivamente largo. La lengua ibérica es como nerviosa, es como ágil, requiere un ejercicio mental continuo, porque fíjense ustedes que al hablar tienen que decidir en cada momento si procede o no procede. Entonces aquí nos hemos Encontramos con que esto da Ga, elipsis al final del primer término, elipsis al final del primer término y finalmente inga, o lo que es lo menos, lo mismo, gako, binga. Podrá parecer que la modificación no es tan grande. Gako, ubi, inca se transforma en gako, binga. Lo suficiente para que la doctrina en general pierda totalmente la orientación y no sepa dónde estamos. Esto lo veremos con Dürer. Bien, he dicho que cuando no es posible la elipsis al final del primer término, entonces viene la yuxtaposición necesaria. Les voy a hablar de un texto de la Estela de Abogada que apareció en Portugal. Viene, hay ejemplos a miles, pero bueno, tengo que gu, aoku. Aoku, en ibérico y en vasco antiguo, significa comitiva. El grupo de personas que acompañan al difunto, la comitiva. La comitiva de nosotros, o si se quiere, esto elipsis de gure, ¿eh? Nuestra comitiva. El sentido está claro, pero ¿qué pasaría si aquí aplicásemos también la regla general de elipsis al final del primer término? Pues que miren ustedes, un gu, aoku daría gaoku, imposible totalmente de entender. Quedan claras las dos primeras reglas, ¿verdad? La tercera, acomodaciones especiales, que no siguen ninguna de esas dos y en las que frecuentemente entran las haplologías, es decir, la supresión de sonidos semejantes en dos términos. Les voy a poner un hermoso ejemplo del llamado denario de plata de la Carpetania. Estos señores utilizaban su moneda no solamente para reproducir aquellos signos de su estado, sino también a veces incluso para hacer propaganda. Ya existía el marketing 15.000 años antes de Cristo. Y había muchas ciudades que presumían de algo. Entonces estos señores, en ese denario de plata de la Carpetania, dicen, Hidalgo, pues estamos perdidos. Hidalgo. Bien, analicemos. Y entonces, esto procede de, en primer lugar, Igali, frutos, algo. Curioso ejemplo de una forma ibérica que ha subsistido hasta nuestros días variando, porque algo no es algo o un poco. Inicialmente algo significaba todo, todo lo posible, todos los posibles. El denario de plata de la Carpetania, Igali algo, quería decir todos los frutos posibles, presumiendo de riqueza. ¿Qué ocurrió aquí? Pues muy fácil. Esto dio igal, elipsis al final del primer término, igal, algo. Y fíjense ustedes, repetición, con lo cual vamos a la forma escrita en el denario, que es igal. Creo que han quedado claras estas tres reglas, ¿verdad? Pues entonces ya podemos seguir adelante. La función copulativa. Por ejemplo, un basa eta erten, salvaje y atrevido, no será basa eta erten, sino que será baserte. Resultado de suprimir eta, de aplicar la elipsis al final del primer término de basa, que quedarían bas, y de unirlo a erten, baserte. O ya no es que prácticamente no aparezca el artículo determinado, o que no haya todavía una desinencia para distinguir el género o el número, sino que el número, por ejemplo, se deduce siempre del contexto. O que haya muchas formas simplificadas con relación a las que conocemos actualmente. Por ejemplo, el verbo egin en ibérico es constante siempre, y lo he contemplado. como os he dicho, en muchos cientos de textos, y aparece con muchísima frecuencia, es in, simplemente in. Fase anterior a la prótesis de i e in, que también conocen ustedes, aparece en algunas ocasiones, y al relleno de ese hueco entre la e y la i que da el egin. En ibérico es siempre in. Bien. O que en ibérico no aparezcan consonantes dobles como T, S, T, X, T, Z. O que en ibérico no haya H, no haya un signo H. Es decir, ya no es simplemente que haya unos cuantos fenómenos de supresión o de simplificación, es, sobre todo, esa enorme fuerza que lleva a través de una serie de fenómenos fonéticos determinados y muy concretos. O sea, no es que pueda ocurrir todos los fenómenos fonéticos, son los que son y ni uno más. Pero a través de esa serie de fenómenos acortamos y disminuimos el número de sílabas. Aquí viene una parte que realmente es de estudio, porque yo tengo aquí enumerados todos y cada uno de los fenómenos, y todas y cada uno con su ejemplo correspondiente. Pero reconozco que puede ser un poquito pesado, porque hay ya materia de estudio. No obstante, vamos a decir alguno, porque está muy próximo en el espacio, se puede comprobar. Si ustedes van al Museo de Navarra, en Pamplona, se encontrarán un enorme mosaico que nadie sabe quién es. Son una serie de piedrecitas, de teseras clavadas, unas de colores rosáceos, otros blancos, otros negros, que quieren decir algo y nadie sabe qué quiere decir aquello. Por lo menos las teorías que hay son francamente disparatadas. Bueno, ¿qué es un plano para hacer una ciudad? Es un proyecto de ciudad. Y aquellos señores empiezan con esto. Liginen. Bueno, no es fácil, porque hay un fenómeno fonético que le voy a explicar, pero si resulta que el enterado del pueblo dice, bueno, pues eso viene de liquine. Y ahí aparece un cartelito al pie del mosaico que dice liquine. Bien, pues así estamos. Aquí lo que ha ocurrido es la aféresis de vocal inicial silábica. Recuerden que les he dicho que busca siempre el acortamiento. Y si existe una vocal, en este caso una I, al principio, es un golpe de voz más. I, li, ginen. La suprimimos y dejamos li, ginen. Suprimimos una sílaba. Aféresis de vocal inicial silábica. Y entonces tenemos completa la forma inicial, que es ili, ciudad, ginen, para hacer la ciudad. O sea, que lo que dice es ili-ginen, para hacer la ciudad, o sea, el proyecto. Y a continuación, con esta idea, vas y analizas y ves que están las calles y las plazas, está todo. Este es uno de los muchos fenómenos. Uno muy frecuente, el apócope de la vocal átona final. Les podría citar infinidad de ejemplos, pero por ejemplo, este es muy sencillo. Ez, ánima. Sí, ánima. Ánima es una palabra ibérica, escrita 700 años antes de que llegasen los romanos a España. Ánima. Pero no lo ponen así. Eso da ezanim. Ez anima. Tetrasílaba, ezanim, trisílaba, ya nos hemos cargado una sílaba. El apócope de la vocal átona final, frecuentísimo. Como también es muy frecuente. Gracias. Ya está. La G, ga, la vocal A, seguida de R y de igual vocal, gara. Esta situación de oclusiva, vocal R e igual vocal, gara, coro, curu, diri, boro, se resuelve siempre con la elipsis de la vocal que sigue a la oclusiva. Gara da gra, boro da bro, puru da pru, y esto es continuo, continuo, hay cientos y cientos y cientos de ejemplos, no solamente en la epigrafía, sino en la toponimia. Y les ponía yo un ejemplo. Junto a Huesca hay una montaña que tiene una visión extraordinaria sobre todo el Valle del Ebro, porque es que ahí se termina ya el somontano oscense, y a continuación viene toda la llanura que llega hasta el Ebro y que se coloca hasta el otro lado del Ebro. Se llama la Sierra o la Peña de Gratal. Bien, De Gratal. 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 De hecho, en Huesca hay un bar restaurante Gratal y todas estas cosas. Garatala. Garatala, Gratal. La altura de la atalaya, porque es que la atalaya que hay ahí es maravillosa. Es como este cerro de San Miguel que me estabas comentando, porque vamos, allí con la particularidad de que es una elevación y a continuación los pies vienen llano, llano, llano durante muchísimos kilómetros. Bien, eso es otro fenómeno muy importante. Simplemente lo que quería decir es que estos fenómenos fonéticos son unos y determinados. No se puede inventar uno lo que le dé la gana. Tiene que encontrar uno de estos fenómenos que os he dicho yo para que proceda a ese acortamiento silábico. Aquí os pongo un ejemplo muy bonito que es nuku, ugar, agi, aul. Otro fenómeno es la caída de la oclusiva entre vocales. Agi tiene una G entre A e I, con mucha frecuencia decae. Y entonces era nuku, ugar, ai, au, que es lo que dice la estela de piedra de Clunia. Del humilde fluye apariencia de niño. Como he dicho que la ibérica es la civilización más maravillosa que ha conocido el mundo occidental, y reflexionando sobre estas frases, ¿no suena al nuevo evangelio? Del humilde fluye apariencia de niño. ¿No veis una correlación entre esta frase y dejad que los niños se acerquen a mí? La religión de los iberos, por supuesto monoteísta, y por supuesto de una altura de código moral impresionante, no ha sido superada hasta nuestros días. Es decir, la que tenemos hoy en día es muy inferior, porque la que tenemos hoy en día está adoleciendo de unos dogmatismos y de unos problemas que la están haciendo indigerible para muchas personas. Es decir, era de una limpieza extraordinaria y de una belleza que sorprende. Bien. Quedamos que tiene una enorme fuerza de compresión interna que se manifiesta en una serie de fenómenos y que produce como resultados el acortamiento con disminución silábica. Y entonces, permitidme, esto es lo que queda, debo averiguar lo que falta. Es decir, ante un topónimo, ante un párrafo, ante un texto entre separaciones, debo pensar que esto es lo que queda después de esta concentración, que eso es el final, no el punto de partida, que mediante el método reconstructivo tengo que buscar las formas iniciales completas, la única manera de entender el texto ibérico. Esto que estoy diciendo es absolutamente nuevo. Y es justamente el camino contrario al que se ha llevado hasta ahora. Y yo creo, y por eso he empezado por pedir perdón, y yo creo que la razón de que después de muchos siglos siga diciéndose que la lengua ibérica no se entiende en absoluto es porque el camino, el método emprendido es justamente el contrario. Y que aquellas personas que han estudiado mucho son las que más se han imbuido del método falso. Ya sé que esto es duro, pero la solución no llegará a través de la filología que se imparte hoy en día en nuestras universidades. Soy muy criticado y no me importa, porque si algo distingue mi trabajo es mi independencia absoluta. Pero estoy harto de pedir repetidamente la suspensión de los estudios de filología, al menos en 8 de sus especialidades, la indemnización a los alumnos y el reciclado de los profesores. Porque la formación que se imparte es terriblemente mala. Gracias. Bueno, pues es que lo estoy pidiendo por escrito continuamente. Y comprenderéis que estoy haciendo amigos auditores. Oh. Bien, no me importa. Entonces, el camino que se está siguiendo es lo contrario. Y así no le va a ninguna parte. Os voy a poner un ejemplo muy bonito, muy breve. Supongamos que tenemos dos voces ibéricas, una es Iturri, alguien me dirá y me dirá, Iturri. Bueno, los procesos de fortalecimiento de la edición no están sometidos a reglas. Yo diría que es casi, si no comarcal o territorial, es casi una característica hasta personal. Ituri o Iturri es prácticamente lo mismo. Y esto pasa con la L, L, pasa con S, X, es decir, procesos de palatalización o reforzamiento y procesos de lenición o debilitamiento muy variables. Bien, por eso pongo Ituri y otra voz, Ipide, que no sé si sonará, porque como desgraciadamente no soy euskaldun, a veces no sé, conozco la voz ibérica, pero no sé si todavía suena en la mente de los euskaldunes actuales. Bueno, de cualquier manera, Ipide significa vado. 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 El paso de una corriente de agua que se puede vadear con facilidad. Entonces, Ituripide, lógicamente, es la fuente del vado. Esto, estoy hablando de un paraje en concreto bellísimo, de la Alta Ribagorza al pie del Areto y la Maladeta. O sea, no me estoy imaginando. Allí hay una fuente preciosa, pero que no se llama así Ituripide, porque vamos a aglutinar. En primer lugar, si aglutinamos, primer proceso, nos vamos a encontrar con que habrá una elipsis al final del primer término. Fíjense ustedes, Ituri 3, Ipide 3, hexasílaba. Simplemente aglutinando Ituripide 5. Acortamiento con disminución silábica. Segundo, haplología. Fíjense ustedes, I, demasiadas íes para los iberos, que eran mucho más inteligentes que nosotros y más rápidos de comprensión. Entonces lo que hacen es I, tur, pi, D. Se han cargado esta I de aquí. Pero Iturpide 4. Acto seguido. Aféresis, que ya les hablaba a ustedes de la aféresis de vocal inicial silábica. Aquí tenemos una sílaba con una simple I. ¿Para qué? Turpide 3. Sigamos. Aquí tenemos una vocal átona final. Átona. Dos, turpid. Y como la conservación de esa D final resulta un poco difícil, de hecho, aunque ya no haya acortamiento silábico, hoy todo el mundo, hoy y después de 5000 años, se sigue hablando del plan, de la font y del vado de Turpí, hermoso paraje al pie del Aneto y la Maladeta, en el río Ésera, aguas arriba de Venasque. El plan, la font y el vado de Turpí. Este es el proceso que sigue la lengua ibérica, pero vienen los romanistas, adiós, tembleros. ¿Qué pasa? Así como nosotros partimos de esto para llegar a lo que inicialmente era la composición ibérica, los romanistas no parten de esto para explicar. No para reconstruirlo, sino para explicar. Y utilizan el estúpido, el absurdo método comparativo formal. Es decir, turpí es aquello que se parece a otra cosa. Y por supuesto vamos a buscar, como no sabemos lo que es, vamos a buscar en el latín la explicación. Y cogeremos cualquier forma latina que se parezca a esto y punto. Entonces, ¿qué? En el latín, ¿qué se parece a turpí? Ah, pues tenemos un adjetivo de dos terminaciones, turpis turpe, que viene como anillo al dedo, o turpitud o turpitudinis, torpeza, grosería, fealdad, etcétera, etcétera. Y entonces el hermoso planifondo de Turpí es el Plan grosero, feo, etcétera, etcétera, etcétera. Porque ellos han decidido que tupí viene del latín turbis turpe. Y todo esto que les he explicado yo, toda esta naturaleza, toda esta fuerza de compresión, todos estos fenómenos fonéticos absolutamente arreglados que se cumplen paso a paso, todo eso son elucubraciones. Porque claro, si damos entrada a estos revolucionarios, la que se puede armar aquí, ¿eh? Entonces, recuerden, esto es lo que queda, es lo que queda, debo averiguar lo que falta para que nos lleve a Itur y Pide. Y con Itur y Pide vemos claramente que eso significa la fuente del mar. Bien. Ibérico, el primer paso de todos es pasarlo del alfabeto latino, del alfabeto ibérico, perdón, al alfabeto latino. Y eso, afortunadamente, desde los años 20, me refiero desde 1922, 23, 24, gracias a los trabajos de un hombre ilustre, don Juan Moreno, no tiene dificultad porque este hombre, utilizando el sentido común y el discernimiento y razonando y equivocándose, corrigiendo, llegó a la identificación de los signos ibéricos con los latinos actuales. Es decir, transcribirlos no es imposible, aunque quedó alguna letra sin saber su significado, que yo he podido determinar por el contexto, y generalmente, pese a.